Argi dago ezin dela musika modernoa gitarrarik gabe ulertu. Hasi folketik eta metal gogorreraino, ia munduko talde guztiek gitarraren xarmaren aurrean amore eman dute. Horregatik, are bitxiagoa da ertzainak bezalako talde gitarrero baten arrakastarik handienetarikoak gitarrarik ez edukitzea. Hauxe da Aitor Mena kantuaren kasua. Gitarrarik gabe euskal entzuleak betiko konkistatu dituen kantuarena. Izan ere, kantu hortan gitarrak beharrean, bibolinak entzuten genituen. Ez dira betiko garai honenak, azken finean gizaki hutsak gara. Barearen ostean datore gaitza. Azten da bestuten dako estribillo zoragarrize. Estribilue aldatzen danien azken parrafuen. Letrie. Aitor Mena abesti zoragarrizea. Melodia biribila da, eta hitzek ere hitz egiten dute eternala den gai bati buruz. Da, harremanaren bukaera, ez? Nik uste danak interpretadulea abesti hau eta danontzat esan nahi berezi batakola. Eta batzutan entzuten duzu eta pentsatzen duzu nire historia kontatzen ari da. Eta nik uste dut hori dela kantu honek dagoen arrakasta. Pentsatu genuen, bueno, hori zala ja kantu horrekin ja lortuko genukela ja punki guztiak usatzea gure kontzertuetatik, eta horrekin segurazki gure hondamendia etorriko zala eta horren ostian ez zegoela ezerre. Hori ze uste genuen. Bueno, eta badazpa ere eta hori ondo errematatzeko, badazpa ere ez badira enteratu, ja ez garela punki batzuk erabaki genduen diskako bersinua izan behartzala ezberdina. Ganera hor geneukan taldian Kamelo Bernaolaren ikasle kutxune gure laguna Bingen Mendizabal eta... Bai, zindagizut, ez dizutala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ez iniz... Kantua amets prefabrikatuak diskoan agertu zen. Baina pitin bat lehenago, iraupen laburreko disko ezezagun batean argitaratu zuen ertzainakek. Ez dira betiko garai honenak. Jatorrizko bertsio hartan ordea, gitarrak azaltzen ziren biolinen ordez. Zergatik hautatu zuten entzuleek orduan bigarren bertsioa askoz xamurragoa? Baita ere kontutan hartu behar da, taldearen barnean giroa betidanik oso zakarra izan zala zentzu guztietan, ez? Baino, nahiz da zakarreri hori izan, baita ere garbi genuken beti zeozer, tuerkari beste buelta bat eman beharra, ez? Ez genuen espero olako erantzuna, eta horrek, kanta horrek jarri zigun bapatean beste partidu batean. Ez, bapatean beste publiko baten gara iritsi ginen. Normalean gure kantuak askozaz komplikatuagoak izaten ziren, eta menbrek ez dakiz zer, mila txorrada kantuak gotxian, ez da? Ez hemen, eta zuk esan zenuen. Funtzionatzen du. Baina guk oso gaizki kudeatu genuen hori, berriro ere, ez? Zergatik? Nik uste ibili ginala txalupote bat bezala hor, ez? Hor, ekaitz perfektu batean, ez? Noraezean da oso galduak, guztiok ikusten dute gure bidea horti du ezkerraldera dijoala, gu ez, gu jongoa beti kontrara, ez? Galtzen genduen indarra asko beti kontra juten, ez? Aitor Mena kantuaren hitzei erreparatzen badiegu, maitasun kanta ohiko baten hitzgakoak aurkituko ditugu. Maitea, laztana, zindagizut, ene bizitzaren onena, baina musikan gauzak gutxitan izaten dira lehen begi kolpean diruditena.
Asko hitz egin da abestiak zertaz hitz egiten duen. Eta nahiko txarto. Eta maitasunaz hitz egiten ote duen, drogataz hitz egiten ote duen. Zertaz hitz egiten du. Non baiten nik ja irudikatu neban, ertzainarenak ja egina zegoela eta, bukatu egin behar zala. Eta niri bihotzetik atara zitzaidana izan zen despedia kantu bat taldeari. Ustez, kantu hori izango zala gure azkeneko kantua. Naiz eta agian segurazki gero kantu horri esker beste batzuk etorri zirala eta ezta? Maitasunezko kantu bat da, duari gabe, ertzainak taldeari eta batez ere nire konpintzei izandakoei, egia esan, estribilloak esaten duena horrei dedikatuta da, ezta? Bai zindagizut, ez dizut dala, inoiz gezurrik esan eta zaude ziur. Ez dira betiko garai honenak, azken finean gizaki hutsak gara. Proposatu du zuretzako ertzainaken desagerketak? Ez dakit, nahi nuke segitzea. Uste du nik oso talde polita zela, baina bere garaian zazpaldion asko aldatuta daude. Uste gira, pena bat, bukatu da eta bukatu da. Denborak aurrera etengabia. Milak aldiz ziur galdetu dizuela ertzainaken itzulera posible batez. Eta ez da gertatuko. Joder, egale kontra egitearen berriro, egale gertalik, Ez dakit. Titoren kontura bildu ginen, derrigorrezkoa zan, gure lagun ginen, ganera oso amaiera esango genuke tristia izan genuela, bere azken bizitzaren azken urtetan, esan ertzainen kontzertu bat, eta gainera ez zuen ertzainen kontzertu baten itxura betikoa eduki. Ez dute zer inoiz, ez dute zer inoiz zuri esateko. Hainbeste urte ondoren, elkar pasa ondoren, eta sinestu jazu ez bat erraza izan, gure arteko harremana, ez? Hainbeste urte pasa ondoren elkar, eta gero beste hainbat urte elkar pasatu barik egonda, ez importantena gu biok elkar egotea, guztiok elkar izatea, berriro, naizta Tito Aldama hor gurekin ez izatea, baino bere aitzakiarekin berriro baltzea, eta gehien bat kamerinotan bizi izan genduen indarra. Ertzaina sentitu ginen, momentu baten, horrek esan nahi du, konzeptua, ideia, 80 hamarkadan sortutako ideia hori benetazkoa zala, ez? Eta azken finean hori da importantena. Gaur egun ertzaina zuzenean aritzea ezinezkoa da. Ezinezkoa eta gaina ez da zentzurik. Ez da zentzurik. Hori gaina izango litzateke espiritu hori traizionatzea. Importantena da gaur egun hemen adibidez biokare, baina berdin dio, Txampi edo Kike, edo Mingen guztiok hemen izatea, eta ertzainak gira, ez? Gure taldearen espirituari ez diogu traiziorik edo. Da horregatik, segurazki ez da egongo kontzertu komerzial bat ertzainakena. Agian elkartuko gara, baina ez gauza komerzialak egiteko. Hori bai izango litzakela traizio bat, segurazki. Aizin dagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dala zu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela enen bizitzaren onena, baina orain, baitiaren baino lehen aska gaitezen. Aska gaitezen. Aska gaitezen bai.